Don kikilikon. Txirri, hotza hundia segok, baina batez ere eskuak zeuzkiat hotzotzak. Berotu nahi dituk beraz? Esote naiz hilgo. Ez motelez. Nahi alduk eskua berotzeko joku bat erakustea. Bai, ba alda horrelakorik. Bai, ara, adi egon eta ikasi, begira. Tinter, lanter, aide kadarra, egiteko xirula, zer dan gaztea laita polita, xirula mirula kantari, baldin baiz izerdi, kris-kras atera di! Ah, señor polita! Txirritan idekutsiko zibat! Egiok. Txirritan dio! Aior, begira, nolako gogu polita ikasi duen, alako gotza hundia dagoenean, ez estutzeko. Begira, no eser, Tinterlander, Se! Irekin ez dik egin nahi, artistalena. Begira ze ondo egiten diagun txiribitonek eta biok, begira. Tinterlanter, aide kadarra, egiteko xirula, zer dan gaztea laita polita, xirula mirula kantari, baldin baiz izerdi, kris-kras atera di! Kaixo lagunok, zer moduz? Zuek honezkero ederki dakizue Dondon Kikilikonen zer izaten dugun, baina gaurko honetan berezi edo pasadizoan zerbait berri erakutsiko dizugu, Kalisto eta Praxku bi erregen maltzurren arteko gatazkak. Baina hori berandu xago izan da, eta gaur ona apopilo batekin, Txirri? Kaixo, Jaime, arratsaldeon. Berdin. Bai, apopilo batekin, baina apopilo hau beste lagun talde handi baten ordezkari besterik ez da. Eta nor da ba? Hau, Jon Alkorta dugu, da? Bai. Jon Alkorta Lasarteko ikastola batetara joaten da. Ze ikastolara? Landaberrira. Eta etorri zareten guztiak Landaberrikoa zareten, oski? Bai. Bueno, zuek Dondon Kikilikonen famatuak zarete dagoeneko. Zenbat aldiz etorri zarete? 2 edo 3. Edo lau, kasik. Eta, bueno, gaur zer egin behar duzu, gauza berririk? 3 kanta. Beti bezala. Beti bezala. Beno, honena zera izango da, lehen da bizi zuen kantuak eta zuen musika entzutea. Ze kantatu behar duzu lehenik? Itxasontzi batez. Hasi ba nahi duzuenean.
Jon, zuek oso ondo kantatzen duzu, Bai, Ondo pasatzen duzu, nola pasatzen duzu zuek kantatzerakoan? ez dakit. Ez dakizu? Gaizki ez? Gezki ez, normal. Normaletik ondora. Bai. Aizu, eta guzti hau egiten nork erakusten dizue? Jon, Jon zin da hor dagoen bizardun tipu itxusi hori? txiusi ez da. Guapoa ere. Tira, hori izte egin behar duzu, Jon. Oain beste bi kanta, triste bizi naiz eta maite. Dantzatzen duten batekoen. Beraz, ez da kantua eta musika jo bakarra baizik eta dantza ere ekarri duzue? Bai, Eta hemen ditugun lagun hauek izango dira dantzatuko dutenak noski? bai. Beraz, tristin bizi naiz eta... Eta gero maite. Eta gero, maite, hasi zaitezte nahi duzuenean kantatzen. Zorionak, Jon, eta zuen lagun guztioi ere, baina lehen gauza batek harritu nau, benetan, sonduk kantatzen ez duzuela, normal pasatzen duzuela, nik uste normal baino hobeto pasatzen duzuela,
eta oso ondo pasatzen dutenak Txirrimirri eta Txibiton dira. Beraz, zuek beste bat arte agurtzen zaituztegun bitartean, entzun dezagun Txirrimirri eta Txibitonen kanta bat. Uda berriak, bazter guztiak, ditu ederki lorez jazten. Egun argiak, zoragarriak, era honetan direla hasten. Zelai handiak, intza bustiak, ederrak zaizkigula agertzen. Horma urriak, guri-guriak, lurretik ari direla saltzen. Angereziak, gorri-gorriak, arbolako itizkigu ematen. Hemen txoriak, hanki txikiak, zioka ari dira kantatzen. Nekazariak, guzti-guztiak, pozaren pozez oi dira aurkitzen. Gauza gokiak, uda berriak, dituelako mundura ekartzen. Ai, bala, zein pinpirin etorri zaren Miren, kaixo? Nongoa zara zu Miren? Irurakoa. Irurakoa. Eta zure lagunak Tolosarrak, ezta? Eta Txirrimirri eta Txibitonen kantatxoa abestu behar diguzu? Ea, ba? Bakizu? Ea. Txileta, meleta, txiribita, zagalamantza, na ikatzakat bon, mujer Andrea eta blagizon. Primeran! Eta Mirentxurekin batera, Iker, Agustin eta Maria Jesus etorri zaizkigu Tolosatik, eta nik ez dakit talde hau ze salsa edo pikakoa izango den, baina nik uste Iker hemen dagoelarik saltseakoak izan beharko luketela, salsero galanta baita Iker. Ze sari nahi duzu Iker? Nik, aldala bideoa edo atetzeana. Ateatzea konforme horrekin. Bai. Ederki, eta bestalde, aste suerra dauzkogu, joan zen astean gurekin izan zirenak eta garaile suertatu zirenak, eta ikustagun zein izango den salsa taldekoa eta zein pikakoa. Kaixo Txiribiton, zein ondo abestu duen, Bai. Bueno, estali zuen begiak, biok, estali begiak, tapatu, eta horra ez, sartu, hortxe. Hartu pustarre handi hau. Osos, izane. Txibiton, polsa hain itxia zergatik ikartzen dukik. Saltseroa. Txibiton saltseroa eta astea zuerrak ere salsa taldekoak. Eta pika taldekoak berriz, Tolosarrak izango ditu. Pustarre gutzi eta hartzatxo politia derrau zuretzat. Eta instant batetan debuluzon izango da hemen, baina lehen da bizi irla bakartira bota ezagun bizteizo bat, ea Erroke kapitenia zertan dabilen. Erroke, zure buru huts horretan aurkitu alduzu beste ideiarik? Ixilik, bordi, utzi dazu pentsatzen. Pentsatu gutxiago eta gehiago egin. Ja, naska indan hau, irla madarikatu honetan. Gehiago egin, adargi, gehiago egingo dut. Irla hau esploratzera noa. Irla esploratu. Esploratzera, bai. Esploratzera. Irla esploratu. Hemen ezerren ez dagota. Beno, bitartean eguzki hartuko dut. Gure herrira inoiz itzultzen baldin bagara, beltz-beltza egongo naiz.
Eta nire lagunei izugarrizko inbidia emango diet. Ai. Filipordi! Zer? Filipordi! Zer? Begira, zer aurkitu dudan! Danbor bat! Danborra! Ai, ama, falta zitzaidana. Baina esan dakizu gauza interesgarriagori bilatzen. Dagoena, honekin ziur naiz, Afrikako beltzek egiten duten legez, neronek ere mezuak bidaltzerik badudala. Eta norbaitek entzun egingo digu, eta gure bila etorriko. Ai. Xo! Ai, xo zaite! Ai, lehendik ez du nahikoa zoa guanta berrarekin, eta orain gainera danbor hori. Ixo! Ixirikun galtzea! Ui! Hau, gehiagia esan. Ui, falta zitzaidana. Ara! Hau ja! Ara! Begira zer lortu duzun zure zarata! Zikin horrekin! Baina ez alduzu ikusten zarata horrekin ekaitza sortu duzula! Ai! Ai, falta zitzaidana! Ui, raspergarri honetan! Ui, xao! Ai! Puxtarriak banatzen hasi behar dugu barra-barra partitzen, bai salsa taldera, Oiane Otegi, Juli Azkue eta Juli Arrastoak osatutako salsa taldea. Eta beste Pikajosuentzat, eta bertan Iker Galartza, Agustin Iturrioz eta Maria Jesus López. Eta orain az gaitezen, eta Julik aukeratutako gaia Pello Errota. Izan altzuen seme edo alaba bertsolaririk? Bi bertsolari izan zituen? Bi bertsolari. Noski bai, zuzen. Zein zen Pello Errotari bila etorri zitzaion karlisten general famatua? Ziria. Ez da ziria. Lizarraga. Nola lortu zuen Pello Errotak aiako idia pustu sonatu batetan galdutako dirua berreskuratzea? Andoainen. Nola? Andoainen berriz beste hitzailekin jokatu. Bai? Ajean beak hitzailekin beak jokatu eta galdu intzun. Bai. Eta gero Andoainen beak bestekin jokatu eta irabazintzun. Zuzen. Nongoa zen Pello Errotak bersoa botatako jibosoa? Bilabonakoa. Bilabonakoa, zuzen. Osa ezazu bertso ezagun hau. Hau esango dizuet azkenian zer egin behar dezuen hiltzen naizenian. Errosaio bat esan nere izenian. Zerura sartu dei zuzenian. Pello zuzenian. Pello zuzenian. Zerura joan dedin Pello zuzenian, zuzen. Eta Pello Errotaren bersoa kantatu galdi guzue? Hauxe, kantatezkeo. Oso zua. Zer liguzu kantatuko? Irurok. Bai. Arraina. Esango dizuet azkenian, zer egin behar dezuten hiltzen aizenian. Errosario bat esan ere izenian, zerura joan dedin zuzenian. Zuzen. Esango aldi duzu eskuz banakako azken finaleko emaitza. Pilotan eskuz banakako. 29, zuzen. Espainiako txirrindulari itzulia Euskal Herriko herri batetatik igarotzen da. Zein herritatik? Zer. Zirila. Ziria! Pausoka Euskal Telebistako lehiaketan, ibilbidea aurkezten duen untxiak zeizen du? Xangarin. Xangarin, zuzen. Eta azken galdera, zein egunetan ikus dezakegu Latraka telesaioa? Igandetan. Igandetan, zuzen!
Eta 9 puxtarri, dagoeneko salsa taldeak dituena. Eta bersolari batetatik poeta batetara. Aitzol da Maria Jesusek aukeratu digun gaia. Eta lehenengo aldera, non ezagutu zuen Aitzolek horixe? Komilasen. Komilasen, zuzen. Aitzolek misiolarientzako aldizkari bat sortu zuen, ze izen zuen? Gure misiolaria. Gure misiolaria, zuzen. Iparraldeko zein monastegitan babestu zen Aitzol gerra garaian? Belok. Belokekoan, zuzen. Nola zuen izena Baionatik Bilbora iristeko Aitzolek hartu zuen itxasuntziak? Galerna. Galerna. Non afusilatu zuten Aitzol? Hernanin. Hernaniko kanposantuan, zuzen. Esango aldiguzu Aitzolen benetako izena? Jose Aristimuño. Jose Aristimuño, zuzen. Nola dute izena Euskal Telebistaren eguerdiko eta iluntzeetako albistegiek? Gaur egun. Gaur egun, zuzen. Zein telesaiotan ikus dezakegu Felipe Etxeberria? Siria. Ez da Siria. Munduan zehar telesaioan. Zer esan nahi dute P-U-T-Z siglek? P-U-T-Z siglek. Siria. Siria! Eta azken galdera, nork idatzia da Gran Sol filmaren oinarri den novela? Estrenatu berria da Gran Sol filmea, eta novela batetan oinarrituta dago. Nork idatzia da novela hori? Ignacio Aldekoak. Bueno, azken galdera ez da... 8 puxtarri pikataldeak jasotakoak, eta orain matematikak. Bai salsak eta bai pikak horixe aukeratu baitute. Eta lehen da bizi, 30 segundu so egin, Juli, eta gero ekin. Denbora. Amar puxtarri gehiago, irurak zuzen eta 19 puxtarri dauzka dagoeneko salsa taldeak. Agustin, berdin, 30 segundu ikusteko eta beste 30 egiteko. Denbora. Lastima, bakarra geratu zaizu egin gabe, 6 puxtarri beraz, 6 puxtarri gehiago, eta horrela 14 puxtarri pika taldeak. Eta orain, haurtxoak zuek zarete protagonistak, eta Euskal Herriko herri baten izena, hor agertuko diren irudien arabera. Beraz, denbora.
Murelaga. Murelagakoak aldira animalia horiek? Murelagakoak dira. Zuzen eta 10 puskarri gehiago. Eta Iker orain zure txanda, ea nongoak diren beste animalia horiek. Denbora? Otxandio. Otxandioko haute da Mateo Txistu eta konpainia. Bai, zuzen, 10 buskarri. Orain arte primeran zoazte, biok ala biok, eta orain zuen pulsua neurtzeko garaia da, etorri hona oiane, eta dardaroskopioa. Beste aukera bat badaukazu, baina kontuz bukaeran, Txon pixkatxo bat. Buskarri gehiago salsa taldeantzat, eta hori da hori pulsua daukana oianek. Atorona Iker. Eta Ixo, xildu gotera. Ea, motel.
Hori du asperena hori. Eta gauza honelaxe dauzkagu, salsa taldeak 39 puxtarre lortu ditu, eta 34 berriz pika taldeak. Eta lasai egon zaitezte, eta adi-adi, oraindik ez baita amaitu dugu luzon. Txirri! Zer? Gutun bat eritsi duk iretzat. Niretzat? Bai. Nitxota? Uste diat emakume batzurena dela. Sarritan jasotzen dizkiandik emakumeen kartak Mirri. Kasik egunero. Bai, baina hau espeziala dela uste diat. Bai, zer du, erakutsi. Txirrito nola laukak? Ekarri, txirrito. Ez. Nik lehituko diat. Itxoin, aportxo bat. Ja, nola dion. Agur terdi. Igandero ikusten dugu dondonkikirikon. Eta gehiago ez ikusteari gara pentsatzen. Baina ezin diogu ikusteari utzi, Mirri eta Txiribitonekin liluratuta gaudelako. Mirri, segi. Bai emakume argiak direla, Aspera eginda gaude ordea, beti Mirri eta Txiribitonen ideia zoragarriak isorratzen dituzulako. Txau uste duzu! Askarragoa edo bizkorragoa sarela? Horrelakoak aldira egunero jasatzen ditu. Tira, bukatu alda karta. Ez, entzun ondo hain datorrena. Mirri eta Txiribiton, zu baino askoz eskarragoa, politagoak, arzikinagoak eta dotoreagoak dira. Horrelako gizonek behar ditugu, eta zuke noiz aldatzen duzu moxola urpegi hori. Bukatu alda? Bai, jauna. Nor bidaltzen du karta hori? Arantzazuko neska gazten elkarteak bilatzen dik. Arantzazuk? Baina arantzazun etzeok eta Andrarik. Fraileri besterik etzeok eta. Zerorak izango dituk? Zerorak? Zuek bio baizeratela zerora pusketa derrak. Nazka! Haze, astapistola zareta Mirri eta Txirriton, txantxa bat egiteko pulamenturik ere ez, txantxetakoak ez, benetakoak gure sariak dituzue. Eta horietatik zerbait eskuratzeko, gaurko froga honetan gogotik saiatu behar bai salsa eta bai pika. Lehenengoak kaizkiak margotu inberko ditu, bigarrenak ebaki eta azkenegoak pegatu. Lehen da bizi egiten dituenak 15 puxtarri eta gaurkoan garaile bera izango da. Prestu zaudetenez, 1, 2 eta rau!
Listo. Salsa taldeak jodu, eta erakutsi mesedez, erakutsi, ze lan egin duzuen, horrela erakutsi, zuzen dago, beraz, 15 puistarriak salsa taldearentzat. Eta salsa taldekoak asteasuarrak datorren asten ere gurekin izango ditugu 92 puistarrirekin. Justu-justuan, etorri hona Iker, ez da posible izan eta, baina, tira, oraindik apustu geratzen zaizue, Iker zuek 34 puistarri dauzkezue, puistarri mordoska bada, ez dakit 34rekin bizikleta bat eraman dezakezu, baina, ez dakit, 60rekin bideoa hortxe biliko duzu, zuk nahi zenuena, zu ikusiko duzu ze apustu egiten duzun. Ea, txirremitu jari iragin. Eta ea ze ateratzen. Bejo ondaiala orain arte, eta ikustagun apustua, 9 puistarri, txalo, bero-beroa. Eta orain bai, 53 puistarri lortu dituzte guztira, hoiekin ikusiko dugu gero zesa iramaten duzuen. Orain, lehen aipatu dizuet, pasaizo berri bat ikusteko aukera izango dugula, gatazka eta guzti erregeak eta dena den nik ez da ze pintatzen duten benetan Txirremiri eta Txibitonek bi erregen artean. Ikustagun. Azkenean lortu dut! Hainbeste urtetan bilatu dudana. Oraingoan bai utziko ditu dela Miretxita, Mirri eta Txiribiton. Ez didate sinetxiko? Txirri inventaria. Txirri bailazuetan jakintzuena. Txirri bailazoen errege. Nork esan dio babalore horri benetako erregea bera denik. Ni naiz benetako erregea. Bai, jauna, bai, jauna. Eta nire koroa ez didate burutik harrika ere kenduko. Bai, jauna. Madarikatuak olio zaharrak ematen duzue. Bai, jauna eta bai, jauna. Ez alduzue nire koroa aizeak eraman duela ikusi. Bizkor, rapa ezak pelotea. Nere zortinak, lan gehiek egiteagatik gertatzen zait. Zuek ni laguntzeko zaudete. Baina zuek ez duzue zertarako balio. Nahi aldu berorrek medikua deitzea. Ez, eta ez. Primeran nago. Hau amaiketakoarekin pasako zait. Oakorrik azukaldera. Eta gero, entzun ondo. Praizku kirten horren gana joango aiz, gerra deklaratzea, entzun aldu. Bai, jauna, bai ederki. Praizkuren aurkako azken gerran, erren utzi ninduten eta, hau bai, mendeko aukera derra. Nire koroa, zatoz nire gana, goi, bizkor, amaiketakoa. Baina, zenbat aldiz esan behar diat etxean ez dauka ala pisu jautiketan ibiltzerik. Zerrari ote dira bi hartaburu horiek? Beti bezala eztabaidan pakean jarri beharko ditut. Gainera, nire azkeneko asmazio erakutsi behar diet.
Esan dia txiribiton bolan azkagarri horrekin bati buru hautsi ingo diola. Ezut? Txiriren kaska ustea ez duk lan erraxa. Kaztago gorra zeuken gero. Ze? Nik ere buru gogorra hau dala? Nik buru gogorra, emango diat potolontzi horri, emango diat, alprojan askantia, baina, txardau, xur martzianoen kontua dela, txiribiton, nunago, txiribiton, ai, nolako beldurra, Alferreik zabiltzate hor, albo batean eskutatzen. Berdin harrapatuko zaituztet. Baina norzela zu, jauna, norzela zu. Txirriren espiritu laguntzailea. Txirriz gaizki esakabiltzen diren bakoitzean azaltzen naizena. Eta zer nahi duzu, jauna? Zer nahi dudan? Bai, zer nahi duzu. Txirriz gaizki esakaibilia izlen, Eta orain zin egin behar didak, hemendik aurrera, egunero oea egiteaz gain, aurretik gozaria eramango dioala txirririoera. Honela egiten ez paduk, infernuko sutara botako hau. Bai, jauna, zindagizut, bai. Ondo da, orain banoa, baina kontu zibili, Ai, ama, arolako beldurra dira. Kaixo, Mirri eta Txiribito, baina zer egiten duk hor Txiribitoren bezeta? Esaten nian, Mirri, lodiegiagoela. Zeinbait aldiz esaten diat erregimen pixkat egin behar duala, Apustutxo bat egin diagu Txiribiton eketariok. Tira, utzitzazu zuen apostutxuak, eta zatozten nirekin garajera nire azken asmazio erakutsi behar dizuet eta. Zer asmatuk, ba? Zatozten nirekin eta ikusiko duzue, guazen! Ziur celebrekeriaren badela. Ea, bada, Txirri, nolakoa den nire asmazio hori. Lasai, Mirri, lasai. Nik saskia? Nik ere sartxu baitera mamiarriat orduan. Tira, Mirri, guazen. Nik ez du dala eser. Guazen azkar, tortolika puntuan daukaguta. Bai. Josekina, horretarako ordaintzen aldizu bete. Zuen entzernatzailea banintz, lepoa moztuko nizueke, lepoa! Eta zuen buruarekin, ibiloko nintzateke jolasean, alferalenak! Ez dakizu zuen lan egitea zer den. Eta hik zer nahi dukik? Ez aldakizu ezin hauzuela molestatu futbolea ikusten ari naizenean. Ez alduk entzun? Bai, jauna. Eske urgente bat esatera, natorkizu... Zer behar duk? Zera. Oso keskatuta gaude militarrak. Ez dago gerrarik eta aspertu egiten gara. Oso ondo konprenetzen zaituztet, nire aspertzen hasia naiz. Baina ideia zoragarri bat izan du. Esan, jauna. Ara, Kalistori gerra deklaratzeko asmoa dut. Kalistori? Bai. Geldik egon adin barra Josekina. Zer gertatzen zaik? Barka, jauna, baina pozez zoratzen ari naiz, izan ere, Kalistoren aurka gerra egiteko gogo ondia nuen eta... Lasai gizona! Kalisto, nik gerra deklaratu diodala enteratuko orduko? Iez egingo diketa. Orduan ez dugu gerrarik izango? Beno, antolatuko dugu gerra txiki bat zuek divertitzeko. Gerra nahi dugu! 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 Gerra nahi dugu!
Egunon, Praisku. Praisku eta ze arraio. Inoiz joan algara elkarrekin afaltzera. Ena hondik ezagutzen nau. Ni, iretzat, jaun handia nau. Kentzun marrajo zikina? Etzegia zertara etorria izen. Baina oraintxe bertan, alde egingo duk. Eta Kalistori gerra deklaratuko diok nire partetik. Entzun? Bai, Praisku. Ni ere horretaxen etorren. Kalistoren parte zuri gerra deklaratzea. Gerra deklaratzera? Eta ez aldit beldurrik? Ez dut uste, Pixka bat ere ez? Ez, Praisku, ez. Marrajo zikina! Lepoa moztuko dia. Lepoa! Alde intzak hemendik eta oraintxe esango dio Kalistori. Bihar bertan ospatuko duguloa gerra. Ipurtzikinaren zelaian eguardiko 12etan. Bai, Praisku. Eta bere iztarrekin urtai azpiko egingo dut. Eta bere odolkia jango ditut. Yupi. Ea mutilak, ezagutu nahi alduzu nire azkeneko asmakizuna? Erakutsi gun motel, piztelanea arrexasiko aieta? Bo, tira. Beste egun batetan erakutsiko dizuet orduan, bo. Ez txirri, entzun, gaur etxetik atera garen izkero kasik aprobetxa ezagun horretarako. Ondo da. Baina guztiz isilik egon behar duzu, Isiltasun osoa behar du. Begira. Nire alegin guztiak pikutara ez dute zertarako balio. Kontxo txirri esadi horrela jarri. Honek soluzio erreza zeukak. Begira. Guazen horbeko zelai horretara. Indarrak hartzera ideaz masiba konpontzeko, Horixe, txiribitor. Tira. Entzun ondo! Azkenean iritsira hainbeste espero genuen eguna. Gaur erakutsiko diogun orden indartsuena. Zein da guretzat pozik handiena? Gerra? Gerrarik gabe zertarako bizi. Ez da gerra egiteko amorratzen ari zaretela? Erregearen alde bizitza emateko prest zaudetela? Bai. Eta hik? Ez alde borrokarik egin nahi? Hik zergatik ez du hitz egiten. Nik, jauna, ezin dut borroka egin. Nik ez du gerrara joan nahi. Neri bosta xola errege edo Praisku edo Kalisto izatea. Hau ez da horrela geldituko. Erregeari esango diot. Eta... Kartzelan sartuko hau. Erne! Arratzaldeon, jauna gurgarria. Zure soldaduak gerrarako prest dauzkatzu. Oso ondo prestatua gaude eta irabazi egingo dugu. Ederki, orain itzaldik oskor bat botako die. Agurtuko ditu. Arratsaldeon, nire seme maiteak. Zure aurpegietan ondo ikusten da erregearen alde borroka egiteko amorratzen ari zaretela. Zuen errege maitea nauzuelako.
Ni naizelako benetako errege bakarra. Eta zergatik naiz ni benetako erregea? Ba, erregea naizelako. Azkarrena naizelako. Praiskuk baino aberatsagoa naizelako. Eta zergatik naiz denetan aberatsena. Errege naizelako. Jainkoak hala nahi duelako. Zuek denak txoroak zaretelako. Nik gabe ezer egiten ez dakizuelako. Indartsuena eta maitagarriena naizelako. Praiskuk baino bea naizelako. Nire bizkarra, Kalistorena baino politagoa delako. Eskolako ariketak Praiskuk baino azkarrago egiten nituelako. Galtza luzeak, Kalisto baina lehenago jantzi nituelako. Bueno, zer arrai. Ni zuen eta guztion errege naiz. Nik ala nahi dudalako. Eta kitxo. Orain esan ezazuen irekin batera. Gora Praisku eta Praskutarrak? Gora Kalisto eta Kalistotarrak! Gora! Bano, futbola honezkero hasiko zen. Agur? Nire kitzulinek ezin dute gehiago aguantatu. Atxuleta batzu janez igarotzen zaidan. Datorren astean izango dugu horren berri gehiagorik, eta orain Iker eta konpainia agurtu behar ditugu. Iker, zein sari dara matzazu, Bizikleta bat, bi kanpin, Bai? poltsa, radiokaseta eta monopatin bat. Bai? Eta monopatinen ibiltzen baldak izu, Iker? Nik bai, gutxi gara bera bai. Zemuz pasa duzu Dondonki Kilikonen? Ondo. Ondo, zu haundia egindakoan Dondonki Kilikoneko aurkezlari izango altzinateke? Gustua. Bai, gustatzen zaizu telebistan aurkezten aritzea, bai, Bueno, bakizu, behar bada hemendik urte batzutara Dondonki Kilikoneko aurkezle Iker izango da. Oraingoz nehonek galdetuko dizuet, edo esan da, joan zen astean galdetzen izuen Ea Fermintxok Madan Xilipurdiri nola ordaindu zion egindako zerbitzua, eta ona erantzuna. Aizu! Zerterak ortzen duzu berriro 5.000 pistakoa? Aizu, zuk Ibarekin kobratu didazu, ezta? Jakina? Banik beniarekin ordaindu dizut, agur monamur! Erantzuna horixe zen, eta ondo kasu egin diguzuen guztion artean, zozketa egingo dugu Iker lagundu, eta 3 postalea atera izkidazu, mesedez. Hiruagarrek. Hauetatik zein izango da lehenengoa? Lehenengoari irrati kaset haundi xamar hori emango diogu, paretuko diogu, eta Xavier Ezkurdia Lasartearra aritzat. Eta beste bientzat berriz, Eusko Jaurlaritzak ematen dituen liburuak ilustra zaitezten zertxo bait. Eta hauek ditugu Donostiako Carmen San Sebastian eta Beasaingo Asier Agirre. Hoientzat opariak eta aste honetako galdera honako hauxe. Gaurko txolartean aur kantari mordoska bat izan dira eta 3 abesti eskaini dizkigute. Esaiguzue, eskaini dizkiguten 3 abesti horietatik baten izenburua, bat bakarrarena. Erantzunak hoi bezala Dondonki Kilikon 625 posta kutxatila Donostiara. Eta gauza bat, helbide horretara bertara bidal ditzakezue, zuek ona parte hartzeko eskaerak. Bai, Dondonki Kilikoneko ateak oraindik zabal-zabali daude, eta opari guzti hauek eta gehiago eraman ditzakezue nahi izan ezkero, eta zuen eskaera Dondonki Kilikon 625 posta kutxatila Donostiara. Eta amaitu horretik, Iker, tximue jokura. Segi, aurrera. Ze trebetasuna monopatinean. Jautitzazu guztiak lehenaita, urrengoa umea 3. ama. Jautitzazu, zuk nahian baitaldiz, zintzilikaz ez bada jokua galdurik. Tximu saltariekin jolas gaitezen, zintzilika jartzeko Bueno, guztiontzat izango da honelako joku bat, eta bakoitzarentzat hartzatxo bat, Maria Jesus, zuretzat ez duzu bagar bat sartu? Tira, eta Agustinentzat biak. Eta honelaxe, urrengo bat arte guztioi, eta zui berriz datorren igandera arte. Ondo izan zaiteztela, eta hementxe, Dondonki Kilikonen datorren igandean. Ahi ondo izan!